esplikazioa eman, baina esatea da, udaletzetik, Erniperimoko udaletzetik gure ez dakizelan esan, gaitzesten dugula gertatutakoa gure indar guztiagaz, azkenean erailketa bat izan da, Izaskun erailketa bere senarraren eskuetatik. Beste biktima bat da, biktima bat gehiago, honek ematen dira epidemia bat dela, epidemia bat 21. mendean jasatzen, pairatzen dugun violentzia, emakumeen kontrako violentzia, eta nik uste dut hau ezabatzeko edo desagertarazteko sozietate guztiaren implikazioa eskartzen dagoela gai honek. Gero eta gehiago ikusten dugu, gero eta gorago doa, violentzia, genero violentzia, eta kasuritzarrenean, nogaren gertatu den moduan, Izaskunen erailketarekin. Gure dugu udaletzetik gure doluminak eta gure solidaritatea adierazi familia guztiari, eta esan, euren esanetara gaudela behar duten guztirako, behar duten edozetarako, eta azkenik konbokatzen dugu herriko, eskualdeko, eta gurekin arratzaldean zazpiterrietan hemen foruen parantzan egingo dugun konzentrazioan gurekin egotera gonbidatzen dugu egon nahi duen jente guztia. Zenbat eta gehiago izan gure solidaridadea adierazteko modu bat izango da.